Kaşa Sebastian. Kaixo. Zin buz. Ondo, ondo. Ez daugat, kexatzeko motibu egiz daugat, ondo nabil. Sebastian, zenbait adetan etzen zaitugun berutxoten eta nire mugazuki asko gutatzen zen. Zuge bekioak botatzeko modu alo daukazun. Espezialitatea esan benuke ez. Bueno, bakoitzak dauka bertsoa egiteko bere era, agertzeko bere era, eta bere abiatura ere bai. Danon gero ezberdinak, denek antzeko bion danon ezberdinak era. Nik entzun da daukat eta okero banago zuzendu mesedez, baina txikitaz autodidakta. Moduan, hasi zinen betxotak eta amagutekin botazen zuelen betxoa publiko baten hauean, eh? Ez, bueno, autodidaktak ez dakit izan ditegen. Kontuan izan, aita bertsolaria zen, eta ni jaio nintzenean gure gurasoak ostatu bazuten Azpeitiko landetan, eta naitaren onduruan ba, bertsoi asko biltzen zidan, Imanol Azkanore egun otortzen zen, Jose Agirre tarteka, eta gainontzeko bertsoiak ere Pasaiaren beti giltzen zidan. Eta gero bazen ohitura bat, ba, bertso zaharrak eta asko kantatzen zian, Loiolako Herri Irratiak ere, hanei antolatzen zituen txapelketako saioak gure etxera egiten ziren, eta gero egiten zen, finala egiten zen, horrein ez da bota zuten, Zelaitxo deitzen zen zinema baten Azpeitian, eta han kantatu nuenik lehenengo bertsoa, baina ez 10 urtekin. Sei urte inguru duzkan. Eta lehenbiziko bertsoa zen Mugartegiri, Mugartegi Bizkaiko bertsoa izenari, ba nigen manion sari bat, aita gehiatzeta bertsoa zen, eta bertsoaren bukaera, oraindik ere gogoan daukat, ez dut inoiz ahaztu, nire eskutik hartu ezazu merezitako sarila, betiko lagun izan daitezen Gipuzkoa eta Bizkaia, hori izan nire lehenengo jende aurrek atontuko bertsoaren amaiera. Eta zer zeinetu zenuen momentu horretan? Bueno, momentu honetan, momentu horretan urduritasuna, jende aurrean lehenengo aldia zen, ez nekien asmatuko nuenu ez nuen, ba nekien berso ondo ikasetan naukala, baina, bueno, eta ondo atea zen, urduritasuna frankoki, baina ondo atea zen. Normala, gara jaietan zailtasunak zeuden eta noiz aziz nian zuge berutxoak asmatzen. Ba, ni azirin zan pixkanaka, ba, mar urte, amaika urtean euskala, Santa Eskean. Otsailaren lauan izaten da Santa Erabezpera. Ba. Eta ni banekien, banezkien orduan, da horrein bat zupai, zoretxarez, azten ari zaizkip, baino, Santa Eraren bizitzako koplar dena banezkien. Eta atera ginen hiru lau, gura osoko bat, panderoakin, nera nahi gaztea, poltsak enda nik antatzen, eta hor dut jazin ditzen batzuk ikasiak, eta beste batzuk neguk sortutakoak kantatzen Santa Esken hazin ditzen pixkanaka. Gero, amabost urte nituela, deitu ziaten Gabiritik bertsotara joateko, urte hortan aginduta nintzen joan, nire kezka nituen, nire bildurra nituen, eta gainera beti gogoratzen naiz, aitari galdatu nion, aita Gabiriti deitu diate, egolatala agustuela amalaba joteko eta zein goteta, zatiak segunea izunen. Baina gaztetan hartuteko burukoa gehore gogoan izaten da. Zer pentsatu amantzian. Eta gero, orduan gure etxean, esko biltzen zen, Don Juan Doronsoro apaiza, eta ongoa zen, baina arrua goian otentzen apaiz. Bertsoria egin dega ikartzen da asko ibiltzen zen. Hari galdetu nion etxeatorre zen batean, zu olata, ah, jo nahi. Harago lain maila uste bagukela, baino, harak esan zen, gazten hartu muturrekoa, gehore ez dega azten. Da, pentsatu nuen, biak egantzun berdina, men ba ez zerbait. Enitzen joan, urte urtean Gabirira,
Amasi urtegin, amasi urtegin junitzen Gabrira lehenengo saioa, han egin nuen. Plaza horroka bat batek, bon, bat bateko saioa, jende aurrean gai jarretta hor duen egin nuen lehenengoa. Esan dezakegu, ama boiz urteak pixkat preokupazioa ekabizu zutela, ez? Bai, ba, bai aitak eta bai Don Juan zen, Don Juan egin mantzitan erantzuna biak antzekoak izateak, ba, ze pentsa jarri nindu, eta hor bueno, ba, inuen nire komatxo arte, komilatxo debut hori urte bete atzeratu. Zeretatu zen, ea datak ondo daude, baina lagobeta bost urtean. Lagobeta bost garran urtean zen, ba, txapaketa nahusian lehenko aldiz parte hartu, eta Laroita bost seia zen, eta ba, peina eta biok izan ginen bi gazteak finala ditzen ginen. Eta hau zenbait dute zen duen. Oita lau urte nitu nik orduan. Pentsa, oita lau urte. Ba, baina oita lau urte, oain oita lau urtekin, ja, bertsolai betera nola da. Orduan oita lau urtekin nien itzan finaleko gaztena, eta beti izan dut urte hartar arte egoten zen sari bat finaleko gaztena entzat, urte hartan ez zan egon. Noizan laro gita... Barkatu, gizki genez, barkatu. Laro gita bian zan hori. Laro gita bian iritsi gina finalea peina dabio lehenengo aldiz. Orduan nintzen nien gaztena. Eta gero urruko txapleketan. Laro gita bikoa Amorizak irabazi zuen. Eta laro gita seikoa nik. Seikoa... Laro gita seian zan bai. Nen, astor ez, barkatu. Eta... Baina kasua da, jo, esperientzia berezirik edo anekdotikorik esetazura. Begira ba, hau pasazitzaila. Bueno, esan lehenbiziko urtea, bertsozlari elkartea, orduan orain bertsozale elkartea denak, antolatzen zuela txapelketa. Euskal Tzaindiagin izan ziren, epaimaikide batzun, eta epai irizbide batzun arteko ezberdintasunak. Eta lehenbiziko aldia zen epaileak puntuak biztan ematen zituena. Gu ezin duen ikusten, gure aurrean zeuden, agertzen zuten kartel bat, publikoak ikusten zuen guk ez. Eta, bueno, ba, ni lasai nion, zer galdurik ez gendukan, lasai nion, favorito nagusiak Amuriz eta Lopategi ziren. Nikusi nuen, ba, bat eruizela eta beste ere bai. Eta, gara, nola publikoak puntua ikuste zituen, nik somatu nuen, ba, gestoak, bazila publikoak gestoak egiten zizkutela, txapela buruan eta gizeta. Hemendek, petatzen nuen, bazetorrek eta lasa ezan. Ba, publikoak batuko eta egiten zituen publikoak, gugez gendik, jo gugez gendun puntuak ikusten, publikoak bai. Eta, bueno, ba, nik mikrofonotik entzuterako, jakin nuen, mikrofonotik aurkezleak ezatreko jakin nuen, txabaldu nintzela. Nun izan zen, oi? Hori izan zen belodroma. Belodroma. Gego paisa, urte baltzu paisa eta bekin egiteko paisa zuten bertsolari txapelketa. Bai, bekera pasa zen, bati bat belodroman etzielako sartzen eta gaur ere ez, ba joan nahi duten guztiak. Euskal Herrian, nirak edala jendeak sartzen den areto estalirik ahondiena izango da bek, 5.000 laun inguru sartzen dira, eta ez dutuzte beste dagoenik, omestan handikoik. Baria da, amagoz, mila. Estatzen dena oso leku ezberdina dira bek eta belodromoa. Bai, ez? Belodromoak jan egiten zaitu. Belodromoa handia da, altura handia dauka, kartzelatik gertatzen dezunean alako pasaizu egin busti batetik atratzen zea, belodromoan sensazioa da, garaioteko pelikulatan ikusten da, hor lehiakin burrukan itea presoak atratzen zea, erromataren garaian, horako sensazioa da, belodromoa jan egiten zaitu. Bek alde hortatik goxoago da, sorri entzat. Goxoago, bai. Bilduago eta goxoago. Iego nahi, bekin egun pasa
bi urtetak ez beste lagi saioa bakaldu. Baiazoekin eta bar goizoa da. Bilduago da. Bueno, este benere ikusi izan dugu esalte bate bako Gabonetako euskal kantuen gaua gala batean. Bueno, Gabonetako euskal kantaren gauean ez da berria hori aspaldi egin genuen, lehenko aldiz aspaldi egin nuen gainera agartu nintzen zaldi baten gainean eta rantxera bakantatzen. Abar. Gero hiru belaunaldiak ere egin genuen aitak nik eta nire semeak egin genuen beste bat. Eta orain azkeneko bi urte egotan nola herri txiki inferno hondik taldeak gidatzen duen sai hori horri izan ez azkeneko bi hiru urtetan. Bai. Eta zen musko esperientzia. Bueno, ba, esperientzia ez da, hain ez da nekesta ez da zaila. Hori aldiz aurretik grabatzen da, eta azken egurtzetan gaina Bizkaian ungean grabatu dugu. Eta azken baten egiten duzu, ba, erretxiki zaion egiten dana, sarrerako bersoa, erretiko bersoa, eta gabonetako kaso hontan bukaeran ator-ator kantatzen dugu. Ekean, zer esaten duzute, zegoen? Bueno, etxean esaten dute, etxean normalan kexatzen dira bai lehen da bai orain, ba, erriz-erriz zabiltzanean, etxean eta etxekoentzako denbora gutxi da dugula. Gainuntzean, ez diak kexatzen egiten duzun lanarekin, inoiz kritikatu egiten naute, hau eta besteak, baina ez diak lanarekin kexatzen, kexatzen dira, kanpon asko, ordu asko kanpon bat ikarri dira. Imaginatze, zenbait igande pasako zendu egun osoa etxetik kanpo. Bueno, igandea bakarri bali malitze litzak asko. Zaten dana, uste gara behin hazi maietzan erditik eta ia urrien erdi arte, azte huru oso esaten direla. Uste ostirala, danun bata, igandea, eta ni beti izan dekaina, azte hurua, azte mara ostiralean, ez da ingo gorra egiten, baina festa dien garaian, aste malima aste burua, aste azkenean osteunetik eta gero jarraian malima ezkertzu, ba, bosto seio, zazpio, sortzi egun jarraian, hori egiten da gorra, bain norberetzat eta bain etxeko entzat. Ba, segundu, etxetik kanpo zaude azken zenean eta gogoa da. Guri gertatzen zaiguna da, kanpoan, leku askotan etxeko gera, eta uda sasoien etxean kanpoko gera. Ongo, bai, esan ezakuko gure, guk irudi batzuk berezkubatu ditugu, batzuk zugazte, zinezak beste batzuk horren laguntikoak ikusiko ditugu. Aurrera, basa gertzen da. Ikusiko. Baina izantuai piztutakoak beharko ditut itzali, mutil oso bat eskatu diot eta erdila bidali. Mutil oso bat eskatu diot eta erdila bidali. Ta bizioa ezarri, lehenak eta orainak nola, dakarren hainbat lokarri, gaztetatik sentitzen itzan, itxasoaren egarri, ontzi batean lehen ere musu, eman genion alkarri, ura juan zan eta gerostik, nabil ez du eta larri. Sai amet zuretzako, lan zaila ez da izango, behar dezun neurria hemen, zuk nola dezun emango. Joan dan urtean ni hemen nintzen, ta gau
sebetia hor ikusi zaitugu. Hainbat behotxe bortatzen esan dezakegu ibilbidea uniko behotxean abazera da. Nola baloratuko zenuke zure behotxelari ibilbidea? Bueno, ez dakit norberak baloratzea zuzena den. Nik esango nuke labur esateko oin irurogeita bat urte dauzkat, pentsa amasekin ezin nintzen, ordu nire ibilbidea luzea izen dela, eta luzea doala ez da dudarik. Eta uste dut, bueno, ba urte dutan eman korra izan ezela. Ba, bueno, ba, zebestia, mila zila mila izko, etortzea batuk. Zuri, da jarraitu, birentotik. Bilaleko diago, bezakala ba, guga ikusilea, bena jende. Ba, bena jende ikusi, saioa, eta gozatu. Agur! Agur!